da pertsonaitzan oso presente ondan zea bat ez, idea bat. Etorkia ta bai, eta horrekin lotuta Andoni Egainari irakurri nion behin esaldi bat eta esaten zuen ingenioa mugatua da denona. Orduan, ez da inor ez almazen, ez etorri infiniturik daukanik. Eta askotan, ba, eskoletara da jutena izenean normalean literatura hitz egitera galdera bat botatzen dut, behaten da, zer da inspirazioa? Eta, bueno, jende asko ba, irudikatzen du ba, irudi batzukin, ez? Itxasoari begira dago norbait, ez ematu itxasoak ekarriko dizula zerbait, edo bombila bat, ez? Bapatean pizten dana. Eta galdetzen didanean inspirazioa sinisten duten, danek erantzuten dute baietz, normalean. Eta askotan lotzen da, inspirazioa etorriakin, ez? Zaten daiteke. Eta batez ere bertsolariei buruz esan da, ze etorria daukan horrek. Eta nik beti esaten diet, nik behintzat etorrian ez detela sinisten. Sinisten dutela ekarrian, ez? Almazena eta etorri hortan. Etorrian behardean, ekarrian. Kontua da bertxotan, teknika hori garatu hoi da azkar iteko, eta orduan parean daunari iruditzen zaio bertsoa etortzen zaigula iaia idatzita, ez? Hemen daukagula idatzita eta ikusten ari geran hori kantatzen degula. Baina azkenean ekartzen ari gera. Eta nik ustez berezkotasuna ez dala existitzen. Hau da, lehengo bertsolariek ere ikasi egiten zuten, ez igual metodologia bati jarraituz, baina bai imitatuz edo mimetismoz, ez? Eta oraindik ere bertso eskoletan gauza asko ikasten ditugu metodo batekin, baina beste gauza asko imitatuz ikasten ditugu, ez? Berdin bertso osatzen, gorputz jarrerak hartzen, ahotsa modulatzen, bertso saioetan azaldu beharreko jarrerak hartzen hori ez daigu esplikatzen bertso eskoletan, ez? Nola kontatu behar dian anekdotak edo gauza horiek danak ikasten ditugu ingurukoeri begira. Bertsolariek bertsolariak ematen dute eta bertsolari izaten, bertsolari figura horren barruan sartzen ez da erakusten, hori mimetismoz ikasten da, ez? Orduan, hori ideia nagusienik esan duke ekarria, etorriaren ordez. Esan liteke dena bertsoa dela etengabeko bertsio bat ere, ez da? Bueno, zenbait musikarik ere esaten dute edo esaten zuten ba irutrokun esaten zuten ba, munduan kantu bat bakarrik existitzen zala eta beste guziak kantu horren bersioak ziala, ez. Ba, bueno, bersolaritza ere neurri baten ulertu liteke, hola. Etengabeko bersio bat da, lehen esan dugun bezala, errepika baten gainean, baina une oro berria dana, ez da. Eta zorionez, ba, gaur egun arte iritsi da, lengoen ondarea, eta gu lengoen doinu zaharretan, neurrikera zaharretan kantatzen dugu, eta baina era berean bersolaritzak asko evoluzionatu du eta gaur egun erabat desberdina da bersolaritza, ba orain egun urte izan zanarekin, ez? Orduan evoluzionatzen du errepikatuz, bersionatuz bere burua nolabait esan, ez? Seguru aski arte jardun guztiek bezala, ze originaltasun erabatekoa, ba seguruna ez da existitzen, ez? Zer da utxetik nola sortu, ez? Lehen aipatu deguna, ez? Dena kombinaketa bat da, eta are gehiago lehen gaia hitza denean. Ba, ideien kombinaketa bat da, hitzen kombinaketa bat, bestela norenak dira ideak eta norenak dira hitzak, ez? Zeinena izan zen jatorrizko bersoa. Bueno, etengabe mutatzen dijoan gauza bat da, eta etengabe berritzen. Eta zorionez, bersolaritzak nik uste asmatu duela ondare zaharra eta tradizioari eutxiz mundu garaikidera irikitzen, ez? Eta estetika garaikidetara, doinukera, kantakera garaikidetara egokitzen, eta hori da bere balore handietako bat nik uste, ez? Baina, sorkuntza mitifikatu guzti horren atzean, ba, usuek aipatu duen bezala, atzean dagoena azken baten lana da, ez da. Eta papatekotasunaren magia horren atzean, ba, lana dago, eta entrenamentua, eta prestaketa, ez da. Ze bersoa bapatean eta momentu hortan eta leku hortan gertatzen da, baina zuk ara daramazun guztia ez da gertatzen. Aurretik, zuk egin dezun lanketa personal guzia ez da gertatzen tabladuko segundu hortan, bezik aurreko urtetan eta urtetan. Eta hori da ikuste ez dana, eta badirudi bapatekotasuna istant badala baino ez. Hainbeste urte biltzen dira istante hortan ez da. Eta hori da, ba nik uste garrantzitsua ez, bersolariaren entrenamentua oso zaila da definitzen, nola entrenatzen den bersolaria bapaterako, baino, bueno,
badaude pentsagaiak, ez, edo lantzeko gauzak. Adibidez, gaien aurrean hartu nahi duen jarrera, jarrera ideologikoa, jarrera tonu aldetik ze jarrera hartu nahi duen, ze doinu aukeratzen dituen edo aukeratu nahi dituen, ze neurrikera aukeratu nahi dituen, ze ikuspuntutatik landu nahi dituen gaiak, lortzen duen edo ez inertzia mentalei eta inertzia ideologikoei frenua jartzen eta gaiei ahalik eta modu personalenean erantzuten, hor dago gai horietan dago bertsolariaren borroka personala, ezta. Eta askotan galdetzen digutena, bapateko jardun hortarako aurretiko lan hori nola egiten den, nundik edaten degun, ba bueno, bakoitzak ditu bere estrategiak. Lanketa modu askotara egin liteke eta eraberian ez dago bat ere arautua nola egin. Eraten dugu ba, literaturatik, zinetik, internetetik, telebistatik, baina elikadura intelektual horrez aparte, nik uste bertsolariaren zat oso garrantzitsua dela olako jarrera, gorputz jarrera bat edo jarrera vital bat, eta da pixkat esponja edo aktitude hori, ez da. Pixkat adimenak zabal egotea bere inguruan gertatzen denari. Ze behar bada lanketa intelektualak baino gehiago ematen dizu kalean ikusten dezun estena batek, pasarte batek, konversazio batek, edo, bueno, etorri zaizun pentsamentu batek. Pixka bat jarrera vital bat inguratzen zaituen horri begiratzeko modu bat. Eta batez ere gauzei buruz pentsatzeko jarrera bat, ezta. Hori da bertsolariaren entrenamentu nagusia, esango nuke nik. Bai, eta bertsolaria bertsoa pentsatzen ari dan segundu hoietan, ez? Askotan entzuleari iruditzen zaio amildegi bat eta ez baldin bada hasten izugarrizko urduritasuna sentitzen du, ez dakilako ez zaion ezer okurritu, ez dakin nola osatu, ez dakiz zer ari dan pasatzen, baina zu normalean norbera asko zere lasaiago dago zu badakizulako ze heldulekukin ari zera momentu hortan, ez zerri bueltak ari zera, zer falta zaizun, errima badan falta zaizuna, edo ideia dan, edo zu badakizu zertan ari zeran. Eta adibidez, Andoni Egainak kontatu zigun, bera lantzen ari zen tekniketako bat, bertsoari ekin behar zion segundu hoietarako segurtasun bat edo helduleku bat ematen ziona, ez? Berari, proba iten ari zala. Eta bere metodoa zen, gaia entzun aurretik, pentsatzea nola kantatuko zuen. Ze emoziotatik edo ze jarreretatik, ez? Eta behin Oiartzungo bertso eskolara juntzan, ni bertan neon, eta ariketa hori edo bere metodo hori praktikan jarrizun, bueno, gutako bikin, Julen Zelaieta eta Ander Lizarralde bertsolariak zeudenan, eta esan ziren, bueno, nik gaia jarri aurretik, pentsatu zazue zuek, nola erantzungo dio zuen gai honi. Eta Julen Zelaietak esan zuen, bueno, bale, nik pesimista kantatuko dut. Eta Anderrek esan zuen, nik umoretik. Eta esan zuen, bale, oain gaia jarriko dizuet. Julen, zu basurde bat zara. Eta Ander eiztaria ikusi duzu basoan. Orduan, Julenen ideia izan zen, joe, ze pena, gaur eiztari bakarra etorri da. Bakarrari inal izango diot koska. Orduan, claro, berak ez palu pentsatu basurde pesimista bat zanik, ideia hori elitzaioke etorriko. Eta orduan, Andonik esaten zuen, gara guk esaten genion, ja, bai, baina gaiak ez badu balio, zu pentsatu dezun jarrera hortarako, berak esaten zuen, asko zer errazagoa da. Jarrera batetik, beste batera, salto itea, zerotik jarrera bat hartzea baino. Zu pesimista maldin bat zaude, eta derrepende jartzen bizute izugarrizko gai festiboa, da, justo gorputz jarrera kontrakora eramatea, baina zerotik zaudenean, eta txapelketetan daskotan gertatzen dena, ez, espaldin badakizu zer tokatuko zaizun urduritasun asko zerea handiagoa da, eta debiez